Antonio, 18 urteko korrikalari profesionala da. Bere ametsak, Olimpiar jokoetan parte hartzea esan du behin eta berriz. Antoniok, 17 urte zituela, marka hoberenak lortu zituen, 1500 metroko lasterketan. Azken urtean, aldiz, ez du bere denbora lortzea hobetu, baina Olimpiar jokoetan parte hartzeko aukera izango du Madrilen. Parisera joango naiz, txapelketa egunerako bueltatuko naiz. Parisetik bueltatu naiz. Media droga erosi dut. Honek, giharrak hobetzen ditu eta Madrilako ezin hobea da. Ez dut alzade, ez dut hori hartuko. Bueno, ba, Madrilera eramango dut, behar bada. Pentsatu ondo. Vale. Antonio, nahazte borazte izugarria du buruan. Alde batetik, aukera ikaragarria da bere marka hobetu balizateko. Bestaldetik, edozen konturatzen bada bere karrera guztia pikutara joan daiteke. Ondo pentsatu. Bai, baina erabaki oso zaila da. Agur. Agur. Eixo, Mireia. Eixo. Zer izan joan den hori? Lankide bat. Lankide bakarri? Bai, ez da egin gustatzen zure jarrera baina lankide bat bakarri. Bird on a tree, I'm just sitting here.